Bizikletaren erabilera handitzeko asmoz, Oiartzun udala jarri berri ditu bizikletantzako aparkaleku gehiago. 12 puntutatik pasagea 30 puntu izatea. Hau da, 180 plazatatik pasagea izatea 330 plaza. Gehien bat, Elizaldeko hirigunean eman ditugu, baina auzoetan ere, falta zirenak auzoetan jarri ditugu ere. Aurrera begira, badauzkagu proiektu gehiago, aparkaleku bizikletantzako. Eta esanguratsuena, Euskal Herriko parkinan barruan emango dena. Argitasuna emanez, bertan 26 plazatako aparkaleku bat sortuko dugu. Eta nola ez, topo azpilan ere begiratzen egia nola jarri aparkaleku bat. Beste aldetik ezin dugu ahaztu, bidegorria dugula, ardatzik nagusiena juntatzen dituena gure auzoak herriakin. Eta nola ez, nahi dugu sustatu bizikletak erabiltzia, bai auzoetatik beste auzoetara joteko, edo auzoetatik herrira, edo herritik auzoetara. Hoi da gure helburua.